Victoria Eugenian gaur Donostiako 59. jazaldia aurkeztu dute. Uztailaren 23-tik 27 bitartean izango da antolatzaileak egitarau zabala prestatu dute. Izen batzuk aipatzearren, DeLorean, Ray Davies eta Columbia Jazz Band. Zeose jotzea animatuko zea gaur edo zer? Bueno, egia esan ni musikarako onena naiz. Entzuteko bai, gozatu itet, baina jotzeko ez. Baina agian alako batean hasiko gea, zatik ez. Elkarrekin agian, Igual. Jazerako hau bai, edo hau zer da? Kontua da, gustoko dute herrixetako merkatuetatik, begiratu bat ematea ze olako gauzak topatu daitezke. Haun neure arrebak ekarri zian Mexikotik eta da hazi bat Apapayote deko izena. Apapayote? Bai, Apapayote. Jesus, kontzertu pile bat izango ditugu, baina azpimarratzeko zein? Bueno, kontzertu pila bat, bai, eunda zazpi kontzertu. Baina, bueno, izar distiratsuenen artean nik azpimarratuko nituzke, adibidez, Ray Davies, Chick Corea, Stanley Clark, Echo and the Bunnymen. Jazarekin disfrutatzeko pres hori bai? Bai, gaina beti da nik, Ni guatzen naiz belodromoan egiten zenian ere hemen Donostian jazaldia joaten ginela, oso gaztetik, bai. Eta beti gozatu dugu, eta ni uste ja hiri hau ez dela ulertzen jazaldiari gabe. Moskortzen zinen, alako jazaldi batean jendeaz da moskortzen? Kultureta gehiegi daudelako? Ni sekulan ez, ni beti mutila serioa. Gustatzen zaigu orokorrean jaza? Nik uste baietz, ez da agian jaza gustoko duela jendeak baizik eta giroa ere batzen dira pare bat gauza onda hartzen, garagardo bat hartu eta horretzen da egon eta emanaldi bat entzun. Orain bai. Zuengatik, ze joko dezu ez jazaldean. Pozik? Oso pozik. Bigarren urtea daia jotzen dugula eta oso pozik. Uste dugu aurten oraindik da hobeto egingo dugula. Estiloa gehiago aurkitu dugulako. Like a light bulb in a dark room, I'm just sitting here waiting for you to come and turn me on. Bai edo ez. Jazz gehiago entzuteko gogoarekin geratu naiz, baina hori bai, uztailaren 23 arte itxuin beharko Donostiatik Marta Elbira, Euskal Herria, zuzenean.